kontua da, guk esan genuen, prentsa horrekoa eman genuenean, PNV eta PSOEren arteko akordioa iruzur soziala zela, pasatu da denbora eta ikusi dugu nola autonomia erkidegoan PP egin du alde, agertu da alde, eta Nafarroan ere, Bartinak, zen ospiralean, legebiltzarrean eskaini zion Partido Sozialistari akordio bat egiteko. Hemen autonomia erkidegoan sinatu dituen edukiekin, han bertan sinatzeko. Horrek esan nahi du lau alderdi horiek, PNV, PSOE, UPN eta PP, kuatripartito horrek ari da egiten politika bera. Politika oso antisoziala, politika horrek ekarriko digu murrizketa gehiago, dudarik gabe, eta salatu nahi dugu ere ze aldea dagoen momentu hontan akordio horretan agertzen dena Europan gertatzen denarekin. Esan genuen 5.300 milioi dala aldea, presio fiskalean, eta gehienez, akordio horrekin lortuko da 160 milioi euro. Horrekin datorkiguna da murrizketaren. Eta salatu behar dugu alderdi horien jarrera esparru demokratikoan eta esparru politikoan. Haiek lan egiten dute jendeak jakinez dezan zer gertatzen den. Jendeak jakinez dezan, eukiez dezan informaziorik jakiteko zertan datzan egiten duten politika.